Jaio zen, 1908an. Zian 8 anai arreba, 5 emakume eta 3 gizonezko. Zian zen, etxe bizitza eta karrozeria. Gizonezkoak karrozerin lana. Eta emakumeak, bere gauzak, etxeko lan, zian laguntzen. Atxonak eta atzuten emakumeak launtzian. 8 urtekin. Esautu zian, 30 urtekin eskondu zian. Eta pelukeria zaka, eta noa egun betizun galtza. Ostuna. Asko, bazerta urgerian, galtzak egituzten maon. Jose Palatoan daunera. Makina galtza banatze genituen. Galtza egin, eta orduan bazarreta jote ginen. Harri galtza denen da. Eta bene bai, erbogia, aztigarra, etxe. Gure txerri pasatzen zian, emakume pilo bat. Eskondu baino horren ikasi behar zuten jozten. Entzi eta geho, baita ere pixka lagundu eta gauzak egiten. Eta jose zituna eta oso gutxiko bat ez. Eta bazertarrak, osagarra, eta truke izan. Gerezirian ez zutenean. Etxian, goizetik, gelditua. Nea maltzat esan, nahi bokaila errepatzen eta baskaila lan egoteko. Eta zua egorrezko zua piztuta. Eskola basela ere bai, denoi ditu, bai da tortilla, goizien egin. Baskariak, afariak, erropak, dara behar egitezuna maik. Hauzte guen familia bat, semea dabakin, eta eskola dorteko dana hori esan, askatza joateko txarrik konera, makin, jarri, eta goizien ikatzen zuten baskaria, gero berotu ete zioten baskaria, etorte ziren baskantu. Eskola. Gu zazpi, mai batien, eta garrate, hiru, zugalda txiki batien, amarra. Baina aztelenetik igandea, igande goizian bezeta, eta gero igande arratzaldian, bere izpakin eta bere kuñadokin, bueltan eskar igual udaberrin, udaran, zate joan dia, meriendarekin, afari meriendakin, Eliza bukatu eta igual, eta zan, diat, ordu eta berriketan, hoi zan. Uderez zianian, pasta eta... Eta soziala gontzan. Eta gero, interesante jasakan amak, aztiarran kultur mehimentu eta zertza den, gu bialtzia eta ezekintzak eta gauza zauden betean inatzezu. Eta egetzak denbori, beha lan egin. Arnazatzeko denbori bere. Komentatu zuten aber nola zan, gautzua eta... Azarre, ama itzaile ikusten. Inoz. Inoz azarre. Berak nio eta izan oso baina, bero, adinekin asko goziatu zen. Hilo baitezko... Historia energia zakan, Gero gaina zan oso eskerrenekoa. Azkenean ez ideak entzitun asko lagundu eta... Eta hori ezatzen eskerrek asko. Zina izaten guztiagatik.